Zallako Mimetiz frontoia, 2017ko urriaren 7a. Begiak itxi ditut, belarriak ireki, eta 82 urteko emakume bat ikusi dut. 82 urteko emakume bat ikusi dut bere ohe gainean, biluzik. Biluzik bezain ausardiz jantzita. Galtzerdiak ez ditu oraindik erantzi. Nabaritzen da azala nola aldatu zaion aldez. Nola dauzkan bularrak tinkotasunaren galdez. Aluan ez du hilerik. Besapeetan bi, trabes. Eta izterretan barizeek xume hartzen dute babes. Bere gorputza ez da orain artean biluztu izan ditudanen antzekoa. Bere gorputzak ez du lekurik telebistako iragarkietan. Merkezurreko pornografia kutrean. Bere gorputza ez da kabitzen edertasun kanonaren korseetan. Horregatik iruditu zait hain ederra. Begiak itxi ditut, belarriak ireki, eta 82 urteko emakume bat ikusi dut. 82 urteko emakume bat ikusi dut bere ohe gainean biluzik. Eta irribarre egin dit.